Saia zaitezte egunen batean, zuen benetan maite duzuen norbait, 20 segundotan agurtzen. Eta ia bergero, zelako gorputza geratzen zaizuen esango diazuen. 20 segundo. Segundo. Zaila da agur esatea. Batez ere, euria ari duen arratsaldeetan. Telefono aria ere meheagoa da unea heltzen denean. Dakidanean negar egiten duzula euria ari duen arratsaldeetan. 15 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere euria ari duen arratzaldeetan. Burdin zarata, are ozenagoa da unea heltzen denean. Dakidanean, leihoak zabaltzen dituzula euria ari duen arratsaldeetan. 10 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere argia joaten den gauetan. Labeso morroek trompetak jotzen dituzte unea heltzen denean. Dakizunean, izarretan bilatzen zaitu dela argia joaten den gauetan. 5 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere argia joaten den gauetan. Telefono aria ere meheagoa da unea heltzen denean. Dakizunean, negar egiten dudala argia joaten den gauetan. 2 segundo. Maite zaitut lastana, ondo lo egin. 0 segundo. Fin de la llamada. Servicio no disponible.